Kaixo guztioi, zer moduz zaudete? Leonardo Cantelmi naiz, zuen DBH ingeleseko irakaslea. Gogoratzen zareten nitaz, ezta? Oso mezu garrantzitsu batekin natorkizue. Beitu, estralurtarrek harrapatu eta eraman ninduten. Ni askatzeko jakin nahi dute zuen ingeleseko maila. Batez ere, jakin nahi dute ea lehenaldia menperatzen duzuen edo ez. Horretarako, erronka batzuk gainditu behar izango dituzue. Eta erronka horietan, simple past and past continuous erabiltzeko eskatuko zaizue. Ez dakit gogoratzen zareten, baina bi gai hauek ikusi genituen klasean. Espero dut zuek asko ikasteak. Nire etorkizuna zuen esku dago eta. Mesedez, adi egon eta lagundu. Zuekin bueltatu nahi dut. Faltan botatzen zaituztet. Eskerrik asko. Ta agur.